poliki bagabitz mojategira gerturaketan, gaur bertatik bertara jarraitzuko dugu Arrasateko atleten jarduna, entrenamendu saio batera etorri gara. Zer dauka Arrasateko faktoria honek, zer dauka mojategik, horren beste atleta punta-puntako ataratzeko. Hirukote, zela entrenatzen da Europako txapelketara joateko hain egun gutxi geratzen dienien, gaurko beruakin gainera? Bueno, ja gehiena urte oso banin dago, Oin ja gutxi, dena oso askar, ligerito eta teknika asko. Malen? Ja, azkenengo detaiak preparatu eta listo, ja, inbierrekoak injadaz, ja. Ez da lehen lauko aldiz, Europako txapelketan parte hartzen dozuna, alde hortatik behintzat, esperientzia bizi zen dozu. Bai, aurreko urtien egon nintzen Europako txapelketan, eta, bintzat haukot esperientzia hori, baina aurten nivela izango da bastante altuagoa, orduan, hobete konpetiruten duten eta nivel hon bat eskaintzen dutenan. Ondo, Neko! Ondo! Zer eragin dauka txapelketa batera joan bezperan aurreko txapelketan ez emutia norberak gure dauen maila? Gaur irribarre poliba dauketzu horpegi izan, baina ez dakit olatorri zitzen. Ez, oin arte ez nazola egon, ez dakiz, lehenko aldixea dago pasetan jatena, orduan ez dakiz eragin eukiko dauen, espero dut irunuro horreikan geraketia eta normaltasunez konpetirutia beti moruen. Ze gutxi bierdan, ez? Txapelketa bat okertzeko? Bai, oso gutxi, nik uste dut gainera, uste duguna baino gutxi hau, nik uste dut lehenko salto dina benien nulo oker okertu jatela txapelketa dana, eta hortutik irunuluak bat abestian atzetik etorri ziren. Txartela bazauketzun eskuan, baina azken ordu arte, zalantza hori zauen, leku bat fijo euen eta bestearen borrokan hainbat atleta. Holanda, lau pertsonakin zauen minima, eta geritu ginen, lehenengoa dela Adrian, joango dela seguruanik, 5:30 deuko, han domina bat irazteko saiakera asko deuko, eta gero beste bi izoia zen, eta hor, rankineko lehenengo irurak, vamos. Ez dakit gaur merezi dauen askorik berotzi haitzen dauen beruakin? Ja, berotzi dagaz. Vale, centro carrera, vale. Onaino ailegetako zelako lana dauen atzien. Bai, asko. Dauren dedikazio ez guri bakarrik. Eurape gustau itxe jakula, jente hemen asko azten dire, baina bukatu gutxik. Mutiko oinbe badauku, jente asko dauku, baina holan nivelekukin gutxik izeten dabe, fullin bezala. Pentsaizu, eneko, por ejemplo, etorri zan 12 urtekin, da, ondikon dauko 17, ondikon 18 itxen da gabonetan, baina, pentsaizu. Da, zer dauko atletismoak zeuri afizio moduan olaxe harrapaketako horren beste urte hemen arrobi honekin lanien ibiltzeko? Atletien neu izen itzen, da, lopasa gero 22 urtekin azienti eukidoten. Eta gero, pentsadoten egon itzen kasi 3 urte, porque problemak eukidoten rekuperetako. Baina, fan inzan, atletismo desagertu inzan Arrasaten. Eta gero, ostera azigitzen, aurrera ataraten. Da, gustora, urtero batzuko bestiek, bakigu honeipe, segitxu itzen badaue, baina unibertsitate baten da zenien da, batzuk igual agur benur itzen daue. Hola zen gatsa izeten da, gero hola nivela daukena apur bat segitxu itzen daue. Eta zer dauke Mondrauek? Zer dauko atleta fabrika honek? Horren beste atarateko eta hainonak? Ez da behitu behar bakarrik honei, konturatu bizara lendipe hemen atletak internazionalak aspaldi izen ziren Rosa Mario Txandeano, Matilde Garai, Jose Antonio Gai, eta gero hau grupu, batera holan gutxi izen dire, eta hori Matilde Garai eta horre di gauzak zila, ja, 15 urte igual. Vale, centro carrera, vale. Bai. Gero ja jarri duztan, biolana urtekin amarrera, eta gero danek, vale?
importante izango da entrenamendu bat sensazio honekin hastia, ez? Bai. Normalien olako entrenamenduetan bilatzen duguna da txapelketetan taulan itxen dauen akatzak. Orduan, malenen ongazte buran dauen akatza izan da ez dela ondo sartu. Así que bilatu bigare hori ondo sartu. Horregatik jarri dugu baiestia hori txapelketetan ez da erabiltzen. Da pinto man boruen, baiesta etxe dut hau. Ostera be igerketako sensazio on hori. Atzera ya, ose? Jauzi karagarria. Baiztar? Zer iztar, igartzen da asteburuan Espainiako txapelketan egon zariela? Bai, igertzen da, onkorputxak badaki. Viajiak, txapelketia bera, dana. Bai, dena, pisuak bai, sezino danak. Harri lago 30. Entrenamentuetan noraino igotzen duzue Jonatan? Ontxe garai hontan daukeon markia baina gehiago jartzen dugu sensazio honak bilatzeko. Normalien jartzen dugu malenek igual lau 20, lau 10, 30 batzutan, baina ontxe igual garai hontan helduko gare 40, 50 hanka bilatzeko eta teknika bilatzeko. Ondo aldin badoia gomia gora doien, ez eta ikutu, ero bilatzen da bian, eta iztarrek igual ontxe dago 50, ondo itxen badao 40, 50 esproduko dago. Ezena bezala Ondo. Ya, se acabó. Okismak. Vale, bizarko gero bidaliko txue, bizargo izan bitxo gara bera unas kargaditas solako zehorzen, eta gero aldapak hemen. Zuk ez duzu bukatu entrenamentua? Ez, ondiokan ez, 3 serie faltagatun daudeikoak eta listo. Eta horretzekin ja gaurkoa rematuta? Baina, gaurko ez nahiko. Bizarko mutzu etxeko lanak? Bai, doble gainera, moixin datzaldien. Eta domekan gozatzera pixkat, edo mine sartzera eta horrek danok, ezta? Bai, domekakua exhibizio bat da, así que bueno, apur bat espektakuloa emun, jendian dako hau berrixa da, así que nik uste disfrutako da biela. Disfrutako nik bai apur bat, azkenengo espinatxo horre ikendu, eta listo. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Goiez ermuera, ara uste diela auzo baten jaisak, dala San Lorenzo, dala Goiez. Bertan konbidatu duzku Antonio. Antonio Zid da bertako entrenatzaile, nik uste, enumera egongo die 2 entrenatzailea, baina bera da, dara namaten dagoena. Zelan urte askotan guri asko lagundu duzkun egutan tolanan entrenetako, eskatu duzku gure gauen ara fatia etxen zibizino ban buruen. Eta baietzuko mundu zau, eta ara Goiez zibizinoa itxen. Olakotara gustora faten zarie, beste, txapelketa baterako moduko bidaia da, baina inungo presio barik, ez? Bai, hori da, ondo pasatzea Goiez eta jendia kirola ezagutu desan. Azkenean guretza da jokoa bezala gaurko eguna. Bai, hori ezagutu da isien pertegia, apur bat gertu dut ikusteko eta zebezku lasai xau, ez da azkenien txapelketa bat moruen orduen. Nik uste dela gehiago entrenamentu bat moruen, ja Poloniara begira azkenengo akatsa zuzentzeko. Polonia esan duzuela, maletakin ja? Bai, gutxi gora bera bai, justo aurrekoen heldu ziren ja erropa danak, así que ya dana preparauta. Iztar, zenbat neurtzen da honek pertigak horre kotxe gainean eruan elizeteko? Pertiak 80, baina igual tubuakin 5 metrokiko hori honetan. Está el duko. Ez? Está el duko, isa 5 metro bai, baina está el duko. Horrengoa, zurtu bat. Olakotan txapelketara joaten zaretenean, erronka hondizetako bat izango da hori, ez? Pertikekin aurrera eta atzera ibiltzia, 1000 anekdota aukiko dituzue. Pertikekin bastante arazo maten da. Azkenean, esara abiadura korrika ditzen dagoena edo salto ditzen dozula, zoia zela zeuta listo.
gurekin adibidez, erun bideu pertiak eta hegazkinak edo erditi baz, arazo mordo bat. Tenerifeku eiontxe, bindala hilabete edo apurtik zotzien pertiga pentsabaz. Ba, hosta sartzen bodegan, erdibitxu ingo itxugu eta alabarrura. Eta Tenerifere eta pertigak erditxu moztuta. Mostu zerra bateaz. Radialekin erditik. Esan sartzen bodegan eta... Ba, eskolia, Hor da, bai. Hau da, hemen goa. Horrati esan. Zein izen zen ingeniero hori pertigak mozten hasi zen aeroportuan? Vuelineko langile bat. Sartuko nazko txekin? Bai. Igustot, emendik izan gara. Bai, emendik izan gara. Hor da, bai. Papa Antonio! Goraino saldu malen. Lehen guztira zenbat pertiga eroten dituzu? Ba, uste daukotela beratzi sartuta. Hemen beratzi. Uste bai ez. Eta gaur danak erabiliko dituzu? Ez dut uste gira daukot preparauta, gero Poloniara erueteko eta berriro sartzeko. Baina gaur lau bostekin nahiko. Complicado no es, el problema es voluntad de hacer y que alguien te ayude, porque claro, esto una persona solo no puede hacer. Entonces, si las instituciones están por la labor y te echan una mano, te prestan gente de la brigada y la maquinaria de la brigada, es muy fácil hacer. Yo en este ayuntamiento tengo mucha comunicación con los políticos y tenemos claro, tanto ellos como yo, que tenemos una enfermedad en este país, que es el fútbol, que está colapsando todo el resto está echando por tierra los demás deportes. Entonces, aunque no se atreven a dar el paso de tratar a los demás deportes igual que al fútbol, por lo menos nos echan una mano a los demás deportes. Y en ese sentido, pues bueno, somos unos privilegiados porque podemos hacerlo. En otros sitios sé que hay muchas más dificultades que tenemos aquí. Es que ben joitzen da pertigia, hemen tope, baina gero gorutza zapatesarenean itxen da horan, como un... Eta hemen medio erremutu ozta, ez apurtzeko. Ez azpitxik apurtzen die pertigak. Zein biozu, Jonatan? Neutu karreria. Da zenbat eukibiko leuke, ero... Ez berdin da daukona, baina jartzen dugu referentziak, ero nunik urte bendien, baina bueno, normalean izto daukola 37 metro, karrera luziakin, eta malenek uste daukola 28 terdi olako zehosek. Hau da, guk esatu zau intermedia dela, karreran erdixa justo, jakitxeko zela noien karreran, oso sartuta edo urrin. Txura hartzen dute zue honei? Txura ona. Bai? Bai, a ber, zela doien. Erakustaldi bat itxeko ez da asko bier. Ke ba, ez da asko bier, guztu, zu tartan zati bat, koltsonetia horta, listo. Zer? Gogoekin, poliki jendea hurbiltzen ari da eta, bueno, espektakula moten. Throw my hands to you and run away. It's so cold, so dangerous that I can't stay. The one that I was in when you... Ba oso ondo, ondion nabil belotzen, pertiga txikinak inta erraz manejatean duten pertigakin, así que probo biot lau berrogei. Holpo esaten bot, pertiga ondisa bat hartuko eta berze zelan nauen. Joni, pertigak aldatzen duzue? Ontxe pertiga luziago hartu biot eta karrera luziago hartu biot, bai. Primer intento para Istar da Pena.
egin duzu bostotruak? Bai, pasagot. Zenba gehiago dauka horrek? 5 edo hogei. 5 boste, hortxe biliko da. Bai, topera jarriko teni, supongo. Ba, indizia galanta, bai, kristono indizia, baina, bueno, azkenian ondo pentsatu eta ezin eskoa izan da salto itxia, mendik bihaztetara Espainiako daukogu, eta, bueno, azkenian hori da garrantzitsuena, eta, bueno, disfrutetan, baina, bai, indizia askokin. Ondo, entrenetan oso ondo nau, baina, bueno, azkenian daukote golpe bat horpuan, eta berra ondo sendatzen dan, eta bestela bendaje batekin eta aurrera jarraitzuko, baina, bueno, espero dute ondo kitxia, 5-16. Tapenak ipini duen altuera, eta hortxe da. Into your dream and lose the one that I was so big that I could never meet my friends again. Ondo fan da taldia. Oso ondo, nire partez, aurten indoz 480ko markia pistan, así que hemen itxia 480, postasuna handia mudozta, ez nauen esperan inondo gotia. Gero, malenena oso ondo bebai, pertiga txikinekin marka oso desente indau, así que pista baten hori trasladetan bo, así que marka oso na aldau eta iztar oso ondo dau fizikamente, así que Polonian haber sortia daukon, eta bere marka pertsonala urte jakie bisei. Bai, oso gustora, justo aurreko astian, hori, 3 nuluekin oso sensazio txarrekin bukatu nauen, eta gure nauen Poloniara alik eta sensazio honekin joatia, eta oso gustora inakoakin. Bintzat ermuako honek balizu izen da bortarako. Bai, osea, entrenetan eta ondo ibili nazazte onda, baina gure nauen ja kompetizioko rolluakin aberria zemoduz ninguen ja, eta bai, oso ondo. Irukote, hau oso ondo egon da, baina nire galdiria da. Eta olako bat arrasaten segatik ez, zer bierko zan ikusi do, eta Antoniok azaldu duzku, apartekorik ez dala bier. Zulua erraz itxeko modukoa da, voluntade apurtxo bat eta pixkate... Koltsonetia arrasaten dau, da bakarri kamioi bateo zerbait hartzia eta erutea kalea. Jonatan, politikoak zirikatu biherko ditugu apurtxo bat? Bai, ikusita zelako maila daukun arrasaten eta Espainiako honenak arrasaten da zela, aldo aprobetxaolako gauzak kalera eramateko, así que ondo gongo zan. Zuek be atleta guztiak ezagunak dituzue, realekuak, Euskadiko hainbat eta hainbat atleta, gauza poli bat indeike. Hori da, jentei normalian olako gauza guztago txejaki, así que olako bat antolatuta jentia anima dingo zan parte hartzera eta disfrutatzera, así que... Bueno, mazandakua. A ver, Rolanko bat ikusten dugun arrasaten. A ver, izan. Bueno, cuadrilla, suerte Polonian, Iztar, bueno, suerte Polonian. Goizeko 7 dira eta malen zein nago aeroportura joateko. Bilboko aeroportura goiez eta lehenengo eskala Bartzelona egingo dugu eta Bartzelonatik Varsoviara. Bueno, Bartzelonako aeroportura iritsi gara eta hogein arazoak ez dira pertiekin. Saiatu bide, aber pasaten dugu faktura zigan. Azkenean lortu dugu pertida desartzea, bastante arazo eman digute, baina askar egun. Azkenengo kontrola pasata eta ja azkenengo hegaldi hartuko. Varsovia eguntz eta hemen bukatzen da. Pertida ondo, kargauta eta listo eta bagoiez. Goizeko 9 dira, jame Biskofen, Poloniako garri baten.
Eta ez dugu gaba bapes ona pasa, zeratik goizeko 5 edo 4 ja eguna zan. Osa, argi mordoa zaben. Atzoko bide ilusioan ostian, ja heldu gare herrira. Hori da Adrián, Aleix, Monika, Francis, entrenatzailea. Goi espistara pertirista danok, aktibazioarik eta batzuk fitxen, zaila bixar txapelketan azten gare. Heldu gare estadixara. Pista hundixa, ikusiko beteten dano ez. Bueno, momentu seguraldi hona dau, ikusiko bixar nola jarraitzen dauen eguraldixak, espero dugu mentzate brixa zitxia, eta salte itxeko egunon bat urtetia. Berotzeko dagoen zonetako bat da, ikusten moduen jendea nada dago pesak itxen, o ariketaren batzuk itxen. Hor fisioen lekua, herrialde bakoitza dauko bere lekua euren masajiak emuteko. Eta hemendik urtetzen da berotzeko dagoen beste pista batera. Hemen da, kamera de llamadas. Hemendik tunel honetatik urteten daia estadixora. Saltetan ningun salto, male. Hemen, edo bestela nago koltsonetan. Gaur koltsoneta bakarra dau, baina bixar kalifikazioan 30 pertsona gongo garenez, 2 koltsoneta jarriko daue. Habe, suerte apurtxo batekin finalera pasetan garen bixok. Baiztarrek desafio dau, Espainiako jabalinako txapelduna Odei, ikusiko zeinak irabazten dauen. Venga, Aiztar. Aquí mismo. No lanzo nada. Bueno, uste dut Odeiek irabazi dauela. Beno, gaur osteguna da, arratsaldeko 4 die eta malen ikustea gatoz. Ea, zer egiten da, a ver, klasifikatan da, edo ez? Saludau. Muy buenas, soy Antonio, de Vallas. Encantado. Sí, yo también saludo. Hola. Kaixo esan. Kaixo esan, zara zio jaso da. Ikusi dut hori malen, han urrun dago, baina berotzen ari da, ez da zer ikusten. Harun zungora eta, a ber, zer egiten da. Bueno, aurkitu toki bat hemen perti aurrean, eta malen ikuste, a ber. Oingoz oso ondo berotu dago eta oso ondo dago malen. Ez dakit ikusiko gana hemendik. Malen, 4:10 lehenengo saiakera. Bien! Bueno, lortuta, malen finalea sartu da, 4:20rekin. Así que ondo goia eguna. Bueno, ontxe bertan amaitu dut kalifikazioko pasia, 4:20ekin finalian sartzea lortu dut, así que bueno, lehenengo helburua beteta eta pertsonalki oso posi. Hi! Este va justo nos deja al lado del juego. Gaur zenbatu da, gaur atzaldian perdigako finala. Eta bueno, atzo ez gauen eukiztarrekin egoteko bueno, ez gauen sorte handirik euki, baina gaur hemen daugo, eta gaur sekontetan duzkuen atzoko txapelketana. Bueno, pena bat atzokoa, ondo negoen eta ajuste falta izan zan dana, baina bueno. Sorte txarra apur bat bai, ez? Bueno, horrekoa pasatan dien, lehenengo internazionalitatea eta bueno, hurrengoan hobeto, seguro ez da? Zentrora etorri gare buelta bat emuten, on da Zorriko plazan uste dugu. Bueno, nahiko jende gutxi dago ez da bilin ez. Bai, ez dago. Arratxelan bastante jende gehiago. Bai, atzalian. Eta bueno, ikustetan dozu oso politxa.
buelta bat emon eta bai ez. Beno, gaur Malenen Finlana eguna da, eta, bueno, bere kortera noia prestatu dagoen. Apa, Malen? Bueno. Zer moduzaz? Ondo, apur bat urte di baina ondo, hemen abelia azken. Dana listo? Bai. Zer prestatu zu? Ba, txandala, Bai? untzak hemen, Bai? gero espada trapuak eta holan, Poltsia? akarregita sinima sin falta, Garrantzitsua? dorsalak, Bai? eta hori. Ze zapatilla eromi ezu? Zapatilla, ba, betikoak, lerriak. Bueno. Honekin eta betaurrekoak. Claro, betaurreko importantia, guzkiza dut Bai, dana. honekin gure eta aprobetxau eskerrak emuteko Urrats Podologia Zentrugai eta baitxa Arrasate Instituto Optikuai, ze eurak laguntzen duztie urtero, ba, bueno, bai, materialakin, eta, bueno, horregatik, ba, eskertu gura noskie. Eta hau da gaurko daukotena preparatuta. Listo, ez da? Bai, Bueno. ja nahikoa. Animo, Malen! Eskerrik asko. Bai, pertia fina ikusten ari gara, ikusten duzuen edukada bastante beteta hau odigina da hor. Oi, esan zerbait? Oginako da. Haben Malen gaur pillo saltauko da, ikusiko zuen. Tres, Coran, Gazó. Saca rápido, sigue arriba. Bien. Por favor, permanece sentado con el cinturón de seguridad abrochado. Etxera bueltatzeko ordua da bai, baina ez atxeden hartzera. Egun gutxiren bueltan Bartzelonan jokatuko dituzte eta Espainiako txapelketa absolutuak. Eta hor berriz ere sentimetroen, segundoen dantza etorriko da. Aurretik gauzak ondo egin arren emaitzak inork ziurtatzen ez dituen azterketa. Laster hasiko dute denboraldi berria, mojategin badago lana egiteko. Sorte onena guztiek.